Bueno, ongi etorriak Ama Ume saio podcast ontara. Bakizute, aurtengoan, bigarren denboraldian, gai zehatzago batzuen inguruan aritzeko, erabaki hartu genula, eta esan bezala, orokorrean gonbidatuak denboraldi hontan, ez? Gehiago, arituak izaten ari diala. Baina, gaurkoan pixkatiazko espiritu berreskuratu eta gehiago testigantza edo bizipen pertsonal batetik aritzeko parada hartuko dugu. Gaina gai baten inguruan, zaila edo agian ez dena oso xamurra. Orduan aldez aurretik mila esker Amets Etxeberria Bilate gurekin egoteagatik. Eskerrik asko. Amets lau seme alaben ama da, baina horietako bat, aduna, ez dago gurekin gaur egun. Aurdun zinela hile gintzelako. Baina, pixkat uste genuen gai hau, ez, eriotz perinatala, edo, gero argituko diguzu termina egokia den, edo ez. Onera ekartzea ere oso garrantzitsua zela, delako, gertara bat, bizipen bat, edo realitate bat, pentsatzen duguna, baina ohikoagoa, eta ohikoa. Hori da. Eta oso ez ikusia. Ez ikusia guztiz. Ez ikusia. Eta orduan, asko eskertzen dizugu, gai hau norbaiti gertatzen bazaio, edo gertatu bazaio, ezagutzea beste esperientzia batzuk, eta ze baliabide, edo ze erabili genuen, gurekin konpartitzeagatik. Ero arresan nuke eriotzaren kultura oso urruti gaude. Lanketa asko dugula egiteko. Orduan, kasu honetan bereziki. Orduan, Amets, urduri gadela, hemen goixe egongo gara. Lehenengo galdera egiten genizuna, ez? Aurdun zinela umea galdu zenuela. Horrela da? Zehatz-mehatz, zuzenketa bat egin gut, galdera horri edo afirmazio horri. Horri, nik egiten duan akats bat da ere baita, ez? Eta gizartak egiten duen akats bat da, ez? Emakumeari umea galdu zaiola edo emakumeari umea hil egin zaiola eta hori ez da horrela. Nik edo aurdun gauden emakumeok ez dugu umerik galtzen eta ez zaigu umea hiltzen. Umea bakarrik hiltzen da. Gu aurdun geratzen garen lehen minututik badakigu non dagoen gure umea, gestu hau keinu hau egiten dugu eta babestu nahi dugu, ez? Orduan guk nahi duguna da ume hori mundura bizirik eta osasuntsu ekarri. Orduan dudarik gabe guk badakigu non dagoen ume hori ez dugu galdu, ume hori hil egin da. Eta nik egiten duan akatsa da ere, askotan esaten dut umea galdu dut eta zuzenketa bat egin barut, ez? Kasuntan aduna hil da eta ume hauek hil egiten dira, ze umeak hil egiten dira. Eta termino horrekin akaso egiten dena da ardura. Ardura eta geru dolua egiteko errua. Hori zama oso handia da, ez? Nire kasuan zorionez, ez nuen hori sentitu, lehenengo segunduan igual baina ez nuen hori sentitu, erruan eria zenik ez, baina badakizkit beste kasu batzutan emakumea oso errudun sentitu dela. Gerora dauden komentarioekin, dauden jokabideekin ez. Baina hori da, badidurik guri galdu zegula umea, guri hil zegula umea, gure errua dela eta nada más lejos de la realidad. Osea, une oro badakigu non dagoen umea ez da galdu, umea hil egin da. Zema gauza ditugu nahendik lingustiko ez, eta iztegian nahi gabe, baina ni honekin kontuatu nahi zitzen garrantzia, ez? Nola, eta jakintasunatik datuzten hitzak dira, eta intentzionarekin egindako galderak eta komentarioak dira. Baina, ostras, batzut, niri jonek esan zidan, lagun bati esan diot umea galdu duzula, eta hor kontuatu nintzen, ostia, ez dut galdu, hilda. Baina hori intentzionarekin egindako esaldiak dira eta ez jakintasunetik etorritako esaldiak. Eta zure kasuan hori, ordunaldi prozesuan hiltzen aduna? Bai. Nola izan zen, nola nabarite zenuen edo zein izan zen zure? Ordunaldiko 7. hilabetean, zehatz-mehatz 27-6 astean, eta eguna, iaia 28. Uztailaren 22an, lo ginen, Jon eta Biokoean, eta, umeak beraien logelan, eta goizeko 4 esnatu nintzen, esan ez Jon, zeo zer gaizki dijoa, aduna ez dut sentitzen. Aduna za mugitzen, eta lasai, mugitu, altxa, igual lo dago, eta ni hori altxa nintzen, mugitu, eta
Zukaldera junta betikoa, ez, txokolatea jantz. Azukrearekin berez diotenez, umeak mugitzen dira, eta baina ni banekien sentsazioa desberdina zen. Nere tripa ez nuen hola tente nabaritzen, peso muerto bat bezala nabaritzen nun, etzen mugitzen, sentsazioa oso desberdina zen. Bueno, orduan, goizeko labak ziren, eta beste bi seme alaba ditut. Orduan nahiari deitu nion, eta esan nion nahi, mesez etorri etxera, ze jomargera urgentzitara, zeo zer gaizki dijoa. Orduan kotxe hartu, eta, bueno, bidai guztia negarrez, eta bidasoara joan ginen, behen komarkalera, kotxetik jeitsi, eta ezakit hor, langile bat zegoen, ezakit ze postu zuen, baina esan nion mesedez, behar dut zerbait makina bat adunaren bihotza entzuteko, zeo zer ez dijoa ondo. Eta esan zen, hemen ez dago ginekologiako urgentzirik, hemen ezin dugu ezer egin. Orduan, ja, pixkat prozesua, pixkat ala, hor, lehenengo stopoa, ez? Orduan, Donostira joan ginen, negar batean, bidaia horroroso, eta hor bertan ja ginekologiara joan ginen, eta, galetu ziaten, zer gertatzen da, ze sentitzen duzu, eta, apunte batzuk hartu zituen, nik uste dut hori itzela, erizaina o ezakitez. Eta itxaron gelan nengoela, kamila batean ama bat pasa zen, bere jaio berri umearekin, eta nik esan nun, haurdunaldi honetan nik hau ez dut sentituko. Osa, badakit, naizela horrela aterako, ez? Eta, bai, ze... Bai, badakizu. Eta gainera, nik kontrola dut nire gorputzan hirugarren haurdunaldia zen, eta badakizu, sentsazioa, bai. Eta gero, orduan ja sartu nintzen ginekoloaren gana, eta ekografoa jarri ziatenean, al primer segundo esan zean, no hay latido. Hori izan zen, nik haurdunaldi erditzerako momentuan animalia sentitu naiz, baina momentu hortan, izan da nire momentuko animaliarekin edukiduan konexiorik handiena. Barrutikan, ateazitzaidan garrasi bat, como una loba herida, garrasi bat, gogoan duala superondo, gogoratzen dut. Eta, nekien hori izango zela, baina esaten dizuten arte. Baina da, como deklarazioa, ez? Ya está. Eta hor, ginekologari esan nion, beste bizemela gaitut, pixu asko hartu dut, eta igual pixuagatik. Hartu zen kulpa, ja. Bai, hor izan da, kulpa sentitu da momentu bakarra. Zorionez. Zeberak esan zizkian hitzak, esan zian, zuria ez da errua izan, hau jarrizian adibide igual ez da egokin, nama esan zian, Afrikan emakumeek haurdun daubela pixu asko hartzen dute, eta ez duk zertan hau gertatu behar, ez zaila gertatzen, edo bai, baina horrek ez du zer ikusirik. Eta hitz horiek, lehenengo hitzak, dira super garrantzitsuak, segatzen zaizkizu a fuego hor. Gero esan zian, emakumeenentzat, bere osasunarentzat hoberena da, orain erditzea. Erditu behar dezu orain. Nik hori ez nuen espero. Nik espero nuen etxera junta, horrengo egunean, ez. Eta orduan hor hasi zen prozesua. Logela batean sartu ninduten, Jonekin batera. Zorionez ere, nik sortea duki dut, ze duela 6 urte, Osakidetzan ez zegoen protokolorik. Baina bai zeuden Donostian bakarrik uste dut, zaudela gia batzuk. Eta nerekin gia horiek bete ziren, eta dena asko zailago errestu zunez. Adibidez, hori logela batean sartu ziguten, non bakarrik ginen. Eta hori klabea da. Jon eta biok, esan ziaten prest zaudenean, provokatuko izugu partoa. Orduan Jon eta biok, oean biak elkarrekin, negarrez, besarkatuta, tripa besarkatzen, eta prest nengoela sentitu nuenean, esan nion, aurrera. Orduan oxitocina jarri ziaten, eta esan ziaten, nahi duzu orfidal bat hartu, lasaitzeko, eta esan nonez, hori ere oso argi naukan. Ni oso presente egon nahi nun momentu hortan, bastante zombi zaudeia, orduan ni nahi nun Konstiente eta berriro zorionez hartu nituen erabakiak niretzako momentu hortan onak izan ziren, ez? Galetu zidaten ea ertituta gero aduna ikusi nahi nuen, eta dudarik gabe baietz esan nuen.
horri izan zen niretzako hartutako erabaki ona, niretzako, nire kasurako, eta jone galdetu zian, amets, ziur zaude ikusi nahi duzula? Eta nik zen, dudarik gabe, aduna existitu da, aduna ikusi nahi dut, eta aduna besarkatu eta agurtu nahi dut. Eta ala izan zen, bueno, epidurala ere eskaini ziaten, eta ez nuen nahi, batzutan prozesua ere gelditzen da, ez, erditzaren prozesua, eta nik nahi nuen bakarra zen aduna ikusi. Ni pentsatzen egon momentu. Eski erditze prozesu bat, ez? Azkenean beti, erditzean lana biak, ez? Erditzen duen gorputzak eta aurrak egiten du, kasu honetan. Kasu honetan aduna kilo bat pixatzen zuen, txikia zen, eta orduan nahiko azkar atera zen. De hecho, gogoan dut, kriston mina, kriston emozionala, mentala eta fisikoare mina handia, baina gogoratzen dut bultzatu nuenean oso azkarratea zela, ikusi nun nola atera zen, ikusi nun. Eta hor, maginari esan nion lehenengo gauza izan zen, ponmela bonita, por favor. Ponmela bonita. Ez que zauriak ukitzea... Bueno, mugiten du. Bai, a ber, oso landua dago zauri hau, eta ondo da, itxia dago, baina banekien ez, hola, presentera garri momentua. Ez que, a ber... Gogorra da. Gogorra eta polita, niri hau gogoratzea polita eritzen zait, ez? Baina gogorra da. Orduan, bai, adun ekarri zuten, izara batetan bilduta, eta besarkatu genuen. Eta ukitzen nun zure momentua. Eta jonen momentua. Hitz egin genuen berarekin, hola ekarri ziaten lo, balego bezala, baina ez zegoen lo. Eta hori, oso polita zen, daneren antza zaukan, sudur txikia, biluzik ikusi genuen, itzara kendo eta biluzik, eta hori, pena ikaragarria izan zen, pena ikaragarria. Putada bat. Gertatzen diren putadak, baina... Eta gero, bueno, hori galdetu zigutenean nahi genuen autobusia egitea, gero ora beste ume bat edukin nahi genuen, ikusteko, zehozer naukan nik, ADN-a, o gaixotasunen bat naukan, eta, bueno, autobusia egin zioten, eta hori izan zen momentua, bai. Eta, erabaki, iruditzen zait, ni jartzen zure, ez, zer egingo nuk, nik ezakit argi edukiko nuken, ez, ikusi nahi izatea, edo, hori nola hartu zenun instintiboki? Ez que gauzak atea zaizkit oso instintibo, bai. Egia da, bere garaian blog batean irakurri nuela, nola zehozerantzikoa pasazun ama batek, nola umea agurtzen zuen, lurperatu eta guzti hori. Irakurri nuen, baina oso gainetik. Orduan, bueno, horrekin batzutan bakizu informazio hartzen duzu eta gauza batzuken geratzen zera, eta orduan oso argi naukan. Eta gainera, zukume hori zazpila etezen eman duzu, eta maitatu duzu, amestu duzu, sentitu duzu, orduan ikusi nahi duzu. Eta proiektatu duzu. Eta proiektatu dut. Eta familia guztiak maite zuen, ez ni bakarri familia guztiak, orduan. Baina hori, bate digo, nire kasuan hartu nuen erabakia, eta edozein erabaki ondo dago. Baina ni bai, gauza batez bain damutzen naiz, eskaini ziguten argazki bat ateratzea, nahi genuen, eta horre esetzera nun, eta makabro hitza erabili nun, eskirutzen zai pixka makabroa. Eta esaten zuke, makabro ez, tio. Osea, nire alaba da, eta zergatik ez, argazki bat eduki beria, eta jonekin, eta, baina, bueno, momentuan hartutako erabakia, eta ondo egina dago ere. Bera, esan behar nizun, ez? Egin batean, prozedurarekin zorteak izan lula, eta izan un profesionalekin, baina, orain kontatuko iguzu pixka gero ez, babes edo sare egon daitezken adolu hau gero aurrera emateko, baina asko gaur egun ez, bai aipatzen da, harren garrantzia, ikustarena, ritualizatzearena, ez, bere lekua ematearena, eta hor,
zer erresa izan ziteken topatzea profesional bat ez izuna hori eskainere egiten eta kaso zu momentu horretan, ez? Eta gero esan ostras, ez? Guk terapia egin genuen gero, egoera bera pasazuten familiekin, eta, bueno, daude kauso batzuk horrorosoak, erditu eta gero ondoan bizirik erditu duen emakume batekin eta ume horrekin egon. Osea, horroroso. Edo erditu eta esan, jo, eske has cogido mucho peso. Eske terapia nire ondoan zegoen eska bati kontrako esan zioten, ez? Bazaukan iloba bat eta hartzen zuela, y ¿cómo se te ocurre coger un niño con... Eta emakume horrek zuen errua, sentitzen zuen errua, asko gustatu zitzaion kentzea. Osea, gogoratzen dut esan zula behin, ez zula permititzen kolorezko arropa jartzea. Etzen kolonia botatzen, errudun sentitzen zelako. Horregatik esaten dut hitzen garrantzia eta erruaren sama, ze garrantzitsua den. Eta dolua egiteko gero, asko ere zailagoa da, pauso asko daude, baina erru hori lehenengo kentzea, ere. Eta nik hemendik esan nahi nuke garrantzitsua, emakumeok ez dugu inungo errurik. Guk nahi dugun gauza bakarra da, ume horiek babestu eta ume horiek bizirek ekarri. Eta istripua gertatzen dira, eta adunaren kasua izan zen bapateko, muerte subita deitzen dena, osea, bapateko heriotza. Kanpoan gertatzen den bezala, barruan gertatzen da. Baina errua ez da guria. Eski hori garbi eta garbi daukat. Eta eduki behar dugu, eta eduki behar dute, etorkizunean zer antzekoa bizitzen badute, ez? Bai, abortoen kasuan bezala, ez? Hori beti 3 hilabete hoietan ematen diren, batetik 4 gainera, osea, gertatzen da, oso... Lautik bat. Lautik bat, bai. Lautik bat. Baina bai ulertzen da. Bai, ez? Baina oso ugaria dela. Oso ez da hitz egiten hortaz. Ez da hitz egiten hortaz, eta hor ere, kulpa, ez? Eta ez bakarri, netzako hori ere garrantzitsua aipatu beharrekoa, ez? Zergatikan gizarteak erakutsi digu 3. hilabetera arte ezin dugula esan haurdun gaudela. Ume, haurdunaldi hori aurrera azmien joa, nik ezin dut nire mina dierazi, ez dudalako historia kontatu. Ostia, kontatuko dut, haurdun nago, eta ez baldin joa aurrera, lur jota nago, negar egiten dut, hau gertatu zaidalako. Baina hau da, isilpean eramaten dugun mina. Ez dut kontatu, gizarteak ez daki zer bizi izan dudan, ezin dut negar egin, eta aurrera jarraitu behar dut. Eta zergatikan ez etxetik ateratzen, zergatikan zaude triste, ez? Orduan, nik uste hori, normaltasunez, ez? Aurden geratu naiz, kontatzen dut, eta aurdunaldiaz baldin joa aurrera, kontatzen dut ere, eta negar egiten dut, eta nire penak kontatu, ez? Zakit, erakutsi diguten gauza bat da. 3. badakit probabilitateak handiagoa direla, baina bueno, zergatik ez esan. Igual badago, ni bai ulertzen dut, igual berezik lehenengo aldean kasu bat igual zendetekela susto, zure auto... igual susto pertsonal bat, igual behar duzula digeritu, ez? Eta igual zuk kokatzen duzun arte, baina bai, egia da dela 3 hilabetakoa da, zerbait establezitua kulturalki dugun aia, ez? Ekografia famatu hori arte, ez da hitz egiten. Ni nire kasuan adibidez, ustut, hobeto digeritzen ditu ala gauzak, nik bestei kontatuz, nire mierdak ateratzen, partekatuz, eta entzunez, nire ere gertatu zait, nire amari, nire bizilagunari, zen nik aleti joan nahi zenean, eta hau kontatu dudanean, ez da emakume bakar batek ere, ez dit esan, nire lagunari gertatu zaio, nire gertatu zait, nire amari, osea, denei, baina zakigu. Eta kontatzen erditze prozesu eta hori, eta, ez, zorionez egon ziela hor momentu klabe do lehenengo hitzoiek zure kasuan oso, eta horren ostean, dolu hori nola... Gero, markatu, gida hontan ere oso garrantzitsua, eta Osakidetzak bere garaian, Osakidetzak, Donostiako residentzian, gero, duela 6 urte ez dakin nola zen. Donostin behintzat, zorionez ere, Katxalinen txanotxoa eman ziguten, Katxalinen silborreko, Katxalinez barkatu, adunarena. Katxalin da, gero, ezagutuko duzue Katxalin. Adunaren silborreko pintza, astarnak eta... jartzen dute, ezakitze jartzen dute, baina paper batean astarnak eta oinak, orduan horri deitzen zaio oroimen kaxa bezala, ez? Gero egin genuena, ez? Baina hori super garrantzitsua da. Hori berriro ere existitu denaren seinale, ez? Eta hemen gurekin egon denaren seinale. Eta ere gogoratzen dut,
atean, pinpili pausa beltz bat jarri zutela, hola, residentzako langileek jakin dezaten hor eriotza perinatal bat egon dela, hor sartzen mazea, sentsibilitate berezi batekin, eta kontuz, ondo tratatu bertan dagoen jendea. Eta hori ere, bai. Gaur egun protokoloa esku hutsik elkartari esker, protokolo hori jarraitzen da. Denei ematen Euskal Herri mailan lortu dute, orain daukate gia, protokolo bat, baina ez da unifikatua guztiz. Baina iaia berdina da, eta protokolo bat dago, oroimen kaxa bat ematen zaie, badago agurraren logela bat deitzen dena, ez dakit oso ondo nola funtzionatzen duen, informazioa, eskutsik elkartaren informazioa ematen zaie, ze askotan ez dakitez informazioa eman nora deribatu pazientea, orduan orain bai, eta garrantzitsuena lortu dute bertako langilei formakuntza bat ematea, eta denek jakitea zegoratik pasatzen ari den familia hori, eta nola tratatu, nola hitz egin, nola bideratu. Eta protokolo gehiago daude, baina horiek garrantzitsuenak eta uzkenetzako dira esentzialak. Zuen kasuan, adibidez momentuetan esku txikera zuzenean etzinan iritsi, ez? Ez dakit existitzen zen duela 6 urte, hori ez dakit zehatz mehatz, ez. Guri aholkotu ziguten bidegin izeneko psikologo talde batera jotea. Ez ziren, eriotz perinatalean ez ziren espezializatuak esango nuke, baina bai zuten eriotz perinatala bizi izan duten familien talde bat, elkartzen zirenak, eta dena partekatzen zutena. Eta horrera juntzineten. Bai. Ara jun baino lehen, ni banekien lagun batek zaukala beste lagun bat, irungo emakume bat, gauza bera pasa zuena, eta nire nun berarekin harreman jarri. Nire nun berarekin hitz egin. Momentu honetan, bakarrik ulertzen zaitu, esperientzia bera bizi duen emakume batek. Inor gehiago. Senarrak ulertzen zaitu, eta kriston mina sentitzen du ere baita, baina desberdina da. Desberdina da mina ze fizikoki, erditzen duzunean gero kuarentena daukazu, eta 40 egunez odola botatzen duzu, esne egotzen zaizu, baina ez daukazu umerik bularra emateko, mentalki, orduan, emakume batek bakarrik ulertzen zaitu. Eta lortu nun bere telefonoa, eta bera enkantada dela bidan, erekin geratzeko, eta geratu ginen, eta biak gure esperientzia kontatu, negarregin, kontsolatu, eta babestu, elkarri babestu, babesa. Ez gaude bakarrik. Bueno, eta gero bat ezagutzen nun, baina orain ezagutzitut ezakitzen bat, emakume. Hasiera batean igual bideginen bitartez zintzenun doluaren lanketa ibilbidea, horri eskertalde, eta gero ere esku txik elkartearekin harremana izan duzu? Bazkidea naiz, eta gauza pila egiten dituzte, baina ni egia da ez nagoela oso implikatuta. Dudaren bat baldin baukat, ze burokrazia aldetikan ere gauza batzu egin behar dira, eta horrela, dudaren bat baldin baukat, edo bai jartzen ez bereiekin harremanetan, baina ez dut gauza askorik egiten bereiekin. Baina, hilabetero, ez dakitzen batero, zirkularra bidaltzen dute, eta egiten dituzten gauza pila bat. Adibidez orain, lortu dute, ere baita, oso garrantzitsua den figura bat sortu dute, dela eriotza perinatala bizi izan duten amei formakuntza bat ematea, eta ama bitxi izenak inbezela ezagutzen zaie, eta orduan orain akonpainamendu bat egiten dute, justo orain dolua pasatzen ari diren familiei. Eta figura hori da esentziala. Psikologoak supergarrantzitsuak dira, baina... Zure egoera berdina pasadoen horbaitekin, ez egoteko. Zure kabuz egin zenun bilaketa hori, ez? Zure lagun baten bitartez edak zer, elkartea jartzen du, ez? Berdina pasaduen beste emakunda. Bai. Zen noski ez digute prestatzen, ez? Aurdun geratzen zarenian, hau gertatu daitekeela? Nik ez enekien, ni geratu nintzen flipatoa. Baina hau zer da? Muerte, entzuten duzu, gaixotasunen bat, o mitiko sokaren, kordoiana. Baina muerte súbita, jo, bero.
Eta hori gero nik nire amaginarekin hitz egin nun. Netzako fundamentala da, honi buruz hitz egitea. Honi buruz zehozer aipatzea. Ze horrela gero, zehozer bali maikazu, informazio hori bali maikazu, gero baliabide gehiago dauzkazu, gerora hori gertatzen bazaizu, jakiteko ze pausu dira egokienak. Zer egin dezaket? Igual daukazu informazioa eta gero ez daukazu la capacidad de reacción, baina, bueno, informazioa hor duzu, ez? Bai, gaina aipatu zunagatik, ez? Lehenengo momentu horiek oso klabeak direla gerora ere dolu hori burutu alizateko. Orduan, klaro, hori dena ez baduzu manejatzen, eta momentu horretan ez zuetzara hasiko informazio hori bilatzen. Ez hori da, etzera, nik orain daukat informazio pila, pasadu dalako eta bilatu dudalako, baina lehen zaurretik ez. Eta nik amagin honekin hitz egin nun, eta esan nion, bitu, ni pres nago, nahi baduzue, klases prepartora juteko eta nire esperientzia asaltzeko. Eta berak ez zuen argi ikusten, esaten zuen, karo, momentu hortan, orduan gaudenean gu oso sensible gaude, ansiedadeak, beldurrak, eta guzti hori proiektatze igual, ez dela ona emakumarentzat. Bida ez, zein da horeka puntua, larritasun bat edo alarma bat sortu behar izan gabe, baina informazio hori eskura jartzeko, ez? Igual aurdun geratu baino lehen izan daiteke. Osa, benetako, ez, horrelako zeretan, normaltasun baten barruan, ez, aukera hauek daude, hau gertatu daiteke, ez, eta kaso, zakit. Ez que, hitz ez egiteak ez du esan nahi gertatuko ez denik. Eta nik esaten nion, igual, amarretik, behatzi emakumentzat ez da baliagarria informazioa hau, ze dena primeran dijoa, baina bat laguntzarekin, lortzen dezu, que esté en la mierda, pero no tan en la mierda, ez? Ze mierdan egongo zera. Hori horrela da, dolua horrela da, eta egoera mierda bat da, eta mina ez dizu inorkenduko. Baina gero dolua egiteko, dolua egiteko nik uste dut garrantzitsua dela. Eta erabaki, ez daude erabaki zuzenak eta erabaki okerrak kasu hortan, ez? Bakoitzak egiten du alduena eta momentu hortan sobrevibes y tira millas, ez? Baina, gutxienez, gero dolua pixkat sanoagoa izateko, ez? Terapian behin esan ziguten dolua pasatzeko entzeko polita da, 3 era daude, ez? Osea, hau da dolua, ez? Bat da doluatik ez pasa, zeharkatu eta aurrera jarritu. Baina gero hori dator. Minak gero atatzen dira, eta gero hori ez dakit en forma de enfermedad, ez dakit en ke forma ateratzen da. Bestea da, guk egin genuena, dolu hemen dago, dolura joan, asako, landu, transitatu eta irten. Eta gero bestea da, dolura joan, saiatu zeharkatzen, baina badago jendea hor geratzen dela pegatuta, eta hor ja laguntza gehiago eskatu behar da, o no tengo ni idea. Baina orduan horregatik erabaki hauen garrantzia, ez? Erabaki hauen garrantzia. Eta gero, galera baten ondoren berriza orduan... Katxalin. Bai. Eta horreri, hortzadarra ordunaldia da deitzen zaio, hori zergatik, edo zer esan nahi horrek. Hori ekaitza eta iluntasun ostean, baretasuna dator, argia dator, eta horregatik, hortzadarrumea, bai. Eta beldurrez bizitzen da ordunaldi hori? Hasieran errudun pixka sentitzen nintzen ere, beste ume bat izatearen nahiagatik. Hor bai, eta ni adibidez adunari eskutitzak idazten dizkion hasiera batean, ze idaztea zure mierdak ateratzeko guai dago, eta maitatu nuela pila bat aduna, desiratu nuela, bai ni eta bai familia guztia, baina beharra naukala beste ume bat edukitzea, ez? Gure bizitza proiektua zen 3 ume edukitzea, 4 ditugu, 3 fisikoki eta beste forma batean, ere barruan, bai, eta gure egunerokotasuan ere dago, ze askotan berari buruz hitz egiten dugu, eta hor dago askotan familian presentez. Baina ni bai naukan behar hori beste ume batek hartzeko bizirik mundura. Eta orduan nik adunari idazten nion, ez? Barkatu sentimendua edukitzagatik, ez zaitut suplantatu nahi. Zu aduna zara, eta etorriko den bestea,
ez du zure lekua kenduko, zuk zure lekua daukazu, eta barkatu gaizki sentitzen bazera, baina beharra daukat, eta zu maitatzen zaitut, eta baina beharra daukat. Eta bueno, errua joan egin zen ere. Ni adunaren barkamena sentitzen dut, ni badakit, etzaiola jola. Eta gero, haurdunaldia, ustez, baina asko sobea, beldurpian hauzkan, claro, nik inozentzia galdu nuen. Ni orain arte haurdunaldiak, dena ondo aterako da, orain jarraipen asko egiten dizute, hau da imposible, zer, lehen hola happy flower, baina orain bakizu... Ja, gertatu daitekela. Pues bakizu umeak hiltzen direla. Bakizu. Bizitza dagoen lekuan, heriotza dagoela, eta gerta daitekela. Baina, enuen hori proiektatu nahi, eta nik pentsatzen nun, haurdunaldi honek ere, merezi zuela, besteak bezala, bizipose, salaituzun horrekin eramatea, ez? Katxalin etzen beste baino gutxiago, eta merezi zuela. Así que egia esan, nahiko ondo eraman nun, nahiko ondo. Erosi nun, badago makinita bat hor bihotza entzuteko, eta hori erosi nun. Batzuk ez ziaten aholkoatzen, batzutan ez duzu bihotza sentitzen, entzuten, baina ez dakizulako umean ondagoen, pero yo le pillé el truco a eso. Arrapatu nuen trukoa eta beti, gauetan esnatzen nintzen, eta ostras, Jon, jartzen nun, hemen nago, jazta. Eta horrek asko lagundu zuen, egia esan. Ez dakita aholkugarria den, baina neri bakoitzak beria bilatzen du, ez? Eta gero gainera, aduna hiltzen 28. astean, neri 28. astetik aurrera ja, astero monitoreak, segimendua, eta Osakitetzak horrere jarraipen oso ona egin zuen. Así que egia esan, nere beldurrekin, nere mamuak etortzen ziren, askotan, baina uste minun gutxiago, eta nahiko ondo eraman nun. Hori merezi zuen Katxalinek ere, merezi zuen. Orduan, orokorrean, aurreratu dela esan dezakegu, ez? Bueno, gainera eskutxik egiten ari den lanarekin, eta nire ez nekien, hori ez? Tximeletaren gauza polita iruditzen zait, eta formakuntza jasotzea, zen azkenean, seguruenik beraien, leno, ez? Gu izan gara, haume bat galdu zenuen, ez da? Galdetu dugunak, eta langileak ere, akaso bere... Berdina. Hori da, bere... dituen baliabidetatik. Edo terapen entzundako esaldiak, honek erditu behar du lehenago, ze zure umea hilda dago. Orduan honek dauka hau denago. Eta holako esaldi, eske gizartak ez daki ume hauek existitu direla. Ez gaituzte ikusi karrituarekin, bularra ematen, orduan ez dira existitu. Eta ez dute gure mina ulertzen. Neri ere galdetu diate, eta noizko beste bat? Que soy la churrera que hace churros? Neri aduna hil egin da, eta nik prozesu bat behar dut, eta bihotza daukat txikituta. Errespetatu nire ritmoa, nire momentua, eta baina galdera horri ez dizut erantzun behar, zuiza jola zaizu. Bai. Eske igual ez dut nahi gai, eske mierda galderak dira askotan, edo eske galdera pila daude. Gaztea zara, beste bat edukiko duzu. Baina eske nik ez dut beste bat nahi, nik aduna nuen maite, ez? Nik aduna nahi nuen, eta hil da. Sentimendua balidatzea, ez? Sentimendua balidatzea. Nik ulertzen dut jendeak ez duela... borondate txarrak egiten, baina batzutan hobeto isilik egotea. Nik hori galdetu behar nizun, zantzara eta eskutxik elkartek eta ez, gaur pixkat transmititu nahi izan dituzun, como klabeiek gertatuko balitzaio norbaiti, ze garrantzitsua jakitea, ez, gako hiek behintzat, baina besteekiko, baduzu gomendiorik de zer bai egin edo zer ez egin olako egora baten aurrean, ez, lehen hitz egiten eriotzan inguruan asko blokeatzen gara orokorrean, ez, eta ez dakigu nola jokatu, Joan Margaren zerbait esatera, ez, nahi duen, gerturatzea, hobeto den isilik gelditzea, baina agian batzutan eskertzen da aitortza hori ere bai, eta ez dakit, zure bizipenetik behintzat? Ni berriro ere zorionez, ze ni sorte txarraren barruan, egia esan bidea nahiko erraz egin dut, eta forma intuitibo baten, baina, eta ere onduan edukidan jendea, zoragarra izan da, nire familia, nire senarraren papera fundamental ere, esan bezala, emakumeok sufritzen dugu asko, baina gizonezkoek ere pila bat. Orduan, Jon eta biok zorionez erritmo bera eramaten genuen, nahi berak genitun,
batzuetan gertatzen da, pues, emakumea ez du etxetik atera nahi, eta gizonak benga bai, erritmo desberdinak, ez? Nik zorionez, hori ere sorte eduki dut hor. Baina, eta jendak nerekiko hitzonak eduki ditu. Gertu dagoen jendea, gero ezagunak direnak, orduan bitu, batzutan, pa que voy a pelear, que te voy a decir, vale, eta, ya está. Baina nire aholkua da, ondoan, zehozer antzeko bizidan izan duen pertsona bati, ez bali bakizu zer esan, besarkatu eta puntu. Hemen nago. Sentitzen dut eta puntu. Baina ez... Eta hundi egiten bazaizu, zeren batzutan onartu, eta ez esan bitu zintzaitut honetan lagundu. Ez? Hori da. Ez dakit nola jokatu. Baina hori, jakitea ume hauei bere lekua ematea, ze ume hauek existitu dira. Besoetan eduki ditugu. De hecho, zuek amazeate, ez? Osea, aurduan geratzen zaten lehenengo segundutik, eske maite duzu ja ume hori. Ja maite duzu. Orduan... Berez orain ez, bai Hernanin, Donostien ere bai? Deban, ustakitz esan baduzun, baina... Bai ez, badaudela oroimen, hori da, oroimen lekuak... Bai, negarre egiteko, gure umeak negarre egiteko lekuak, eta bai. Ustut Deban eta Hernanin, baina hori ere eskutsik lortu duen gauzatariko bat da, baina ez dakit zehatz-mehatz zelekutan. Guk badugu gure lekua, orduan errautsak Ibarlako erreka mota genitun, ze hor askotan Danel eta Maren direla nahi arreba handienak jolasten zuten hor, orduan nahi genuen aduna ere, berean nahi arrebek dauden leku batean egotea. Orduan, gu badaukagun nun negar egin ere, ez? Honke zorionez, esan bezala, zauria hemen dago, zauria ikusten duzu, ez du minik egiten, betirako egongo da, baina, hunkitzen du, ez? Berriro... Baina, igual zuk hain asumite batzulako, baina ez, igual, gomendio bat bai da, zuk ez duzun ez, bere lekua ematea, igual, esanet, kanpotik begira ere, ez tabu bilak, ez batzutan minez egiteatik esaten zuen ez, rukitu behar dudan, eta pues, como obiatu existitu dena, edo ez aipatzea, ez? Igual, zentu horretan, igual gomendio bai da... Nire kasuan ez hitzaten gustatzen ebitatzea. Zer gutxi ez den dezua, netzako aduna, ez? Hitz egin dezagun, zizki aduna hemen, ez? Netzako da, gutxi ez du eta niri gustatzen zait. Niri berari buruz hitz egitea gustatzen zait. Eta askatasun guztia hitz egitea. Netzako ez da izan tabu gaia bat. Orduan, eta super garrantzitsua da ere baita netzako hori. Askatasunez hitz egin, eta hola gertatu da. Eta eske mundu guztia daukagu motxila bat harriekin. Eta heriotzak, eta... Hau da beste bat. Eta bestela laguntza bilatzea, justo hemen elkarte hau dago, ezakite beste elkarte batzuk egongo diren. Nik jakinek nuke, soilik haurdunaldi prozesuan, eski hor badaki terminologia horregatik esaten nuen hasieran, ez dira, eriotz perinatala uste dagokio, haurdunaldi prozesuan hiltzen den aurrari, baina gerora, badaudelako ere kasu ugari jaio... Eriotz neonatala. Neonatalak, ezakit esku txikek ere... Baita, eta gestazionala. Gestazionala ustut dela, eske horrez nau, ustut gestazionala dela pixkata. Bai, astetan, ez? Dago gestazionala, perinatala eta neonatala. Eta bai, hauek egiten dute, hori, akompainamendua eta ikustarazti, kasu guzti hauek ikustarazi hau gertatzen dela. Adibidez, begira, urriaren 25ean heriotza perinatalaren eguna da, eta esku txitikan esan ziguten guk gure hirian zehozer egin genezaken, egiten dena da, eraikin bat piztu argia jarri. Eta galetu ziaten adibidez, Irungo udalarekin jarri niteken harremanetan, eta Irungo udalak bai argia udaletxea piztu egin zuen urriaren 15ean, hau bisibilizatzeko, ez? Jendeak ez du jakingo zergatik handagoen piztuta, baina guk bai, eta helburua pixka da hori, jendeak jakitea gertatzen dela, bisibilizatzea. Eta horrela, badakite pixka nola jokatu, ze hitz erabili, ze keinu, ze babesa eman, dolu hau bizitzen ari den familia bati, ez? Que anden con pies de plomo, eta Eta nik uste dira gelitza, tasunetik, mintzat, zure kausan, baina, igual letzegola protokolo bezala jasota gida hori, baina gida horren existentziaz tokatu izan, eta
Eta, bueno, espero hori protokolorizatzen joaterena, zabaltzen joaterena, eta horrelako geren aurrean, ez? Bai, adibidez, iazko denboraldian, bai izan genuen kaso, erditze komplikatu bat, eta ez, lehenengo asteetan edo egunetan, hospitalizazio prozesuak ere bai, jaio berrienak, eta, klaro, kaso horietan, ez, pixka bai salatzen zuen, ez? Gure gonbidatuak, ze aktualizazio falta, ze batzutan, ez? Sistemikoki takto falta, da hori, esaten zena, ez? Gela batean, beste pertsona batekin jartzea adibidez, bagian beste gora batean dagoena. Sentsibilitatea duki. Eta batzutan, ez duzuna, ez? Lau pauta oinarrizkorekin, ekidin daitezkela... Gerorako minak, bai. Pila bat. Bai. Bueno, metxezakit zerbait gehiago esan nahiko zenuken, geratu zaizun hor... Netzako, mezu garrantzitsu bat, eta nik entzun nahi nuen mezu bat zen. Hau pasa eta gero, zoriontsu izan zaitezke berriz, bai edo bai. Osa, ni orain nago nahi dudan jenderekin, nahi dudan familiarekin, eta orain zulo batean eta iuntasunean dagoen familia horri, helarazi lanketa on bat eginez eta laguntzarekin, benetan berriro zoriontsu izan zaitezkela, eta bizitza normal bat edukitzera, beste pertsona bat zara, ja ez zara lehengoa, beste ikasketa batzuk dituzu, beste esperientzia batzuk, baina, benetan, zulotik atera zaitezke eta zoriontsu izan. No al 100% a tope, beti, ez? Zuek bezala, dena bezala, ez? Baina bai. Eta hori, elkarteak daudela, ez daudela bakarri jende pilari gertatu zaiola, eta hori, babesa aurkitu ezaketela olako elkartetan, eta emakume piloi hau gertatu zaigula, eta gertatuko zaigula. Zoritxarrez. Sonda ba. Mila esker, gurekin partakatzeagatik, denekin partakatzeagatik, eta hemen ere hitz egin izanak laguntzen alduen. Beste norbait. Bale ba. Eskerrik asko.